enpresak bulegoak dituen eraikinaren parean, eta bi aldarrikapen nagusirekin bildu gara. Bi aldarrikapen nagusirekin egiten ditugu pikete feminista hauek. Lehena, zaintzaren negozioarekin bukatzea urgentziazkoa dela esatea. Administrazio publikoak enpresekin, zaintza enpresekin dituen negozioak bukatzea urgentziazkoa da, lehenbailehen egin beharreko kontua, langileak publiko bilakatuz eta kudeaketa zuzena bilakatuz. Eta bigarren aldarrikapena, greba feminista orokorrarekin bat egiteaz gain, esatea guztion ardura dela bizitzak eta zaintzak erdigunean jartzea. Herritar guztiena da zaintza duinak jasotzeko eskubidearen aldeko borroka, eta herritar guztiena da zaintza horiek modu duinean eman ahal izatearen aldeko borroka. Horregatik, azaroaren 30ean hartu kaleak, gelditu dezagun Euskal Herria. Lantokiak ustu ditzagun eta kaleak bete ditzagun, berezikiz greba egin ezin zutenengatik. Euskal Herrian zaintza sistema publiko komunitarioa lortu bitartean segi dezagun borrokan. Gora borroka feminista eta gora langileon borroka.